oso modu polita da ondo pasatzeko, gogorarazteko zenbait pasadizo edo zenbait bidai. Dago zonalde batean non posibilizaion gustatu ume bati, baina baita ere gazte bati, helduago den bati, eta hori alde batetik gero beste aldetik ere musika izugarria iruditu zait, orduan igual musikarik igual ditu nintzateke benetan delako txalotzeko modukoa. Denok egin dezakegu musika nahi izan ezkero, ni hortikan nator, idei horretatik nator, eta horren ez ara virtuoso bat izan behar musika egiteko edo zerbait esan nahi baduzu musikaren bidez. Apirilaren 8tik aurrera, zinema aretoetan.